Kaixo, Rosin irratiak aurkezten du Prantxisen konsolatorioa. Astizkena dugu gaur, astearen erdira aietu gara eta gaur ere, Prantxisen konsolatorioa talera, pasatuko gara. Eta Prantxisen konsolatorioan sartu bino lehen, baste hontan gure bidelagun eta aholkulari duguna agurtuko dut. Argine Indaburu Sakoneta, psikologian lizentziatu eta urtetan, psikologo lanetan, aituan. Egunon Argine? Egunon zuri ere. Zer moduz? Ongi, astezkena eta bakizu jaia asteari neurri hartzen. Ez terreixa oporrak antzi itzia baina, poliki, moldatzen nahi naiz, Egi erran behar badatzut, bertzen penak aitziak, hortan ere haunitz laguntzen dut, eskertzen dizuet, irratira egindako gonbidapena. Ez, eskerrak zuri. Tira, ja gaur zer dugun, hau entzulen tartia da, zuen tartia. Entzule, edo zein duda duzula, edo zein kezka, edo zein arazo, deitu lasai, bedetzi batera, edo bidali WhatsApp bat, 628 bedetzi lau 7 zenbakira. Ta, saiatuko gara, bazuen arazoari irten bidea. Ematen. Ta tira, momentuz ez dugu deirik, ta probestuko dut errateko, bihar ezkarela bakarrikan, egonen estudio hontan. Ez? Ez. Tan horreldu da ba? Hori bihar ikusiko duzu. Tira, guain bai, badugu omen dugu deiren bat, ala dio teknikariak, Prantxisen konsolatorioa bai erran. Egunon? Bai, egunon, hortzalatan ondi deitzen duzu? Barkatik, gatarro pixko batekin nago. Ainara, urroztik. Ongi Ainara, eta zein da zure arazoa? Kontu da, barkaziotik itzuli berriak garela. Ara, ni bezala. Orduen ni bezala, beltxaran egonen zara? Ez. Gu egon garen lekun, beltzaran patzeko aukera guti. Eta non ibilizate ba? Erratien izuen bezala, barkaziotako egon berri gara, Austrian egon gara, Tirolen. Austria, ze polita, ze suertia. Egerran, Ego Ameriketara joatea beti izan danen ametsa. Austria, Ego Ameriketan? Zer diozu? Austria arxian dagota. Ai. Zu geografian gaizki, Tira, kontua da, Tirolen egon berri garela. Ze, Heidi bezala? Bai, bino, matelak gorri joabe. Ja, ongi da. Ta guain zein da zure arazoa, berriz ere lanera itzuli bihar, eta guai lanak ez. Ez, ni irakaslea naiz, togainik bertze hilaute oso bat gelditzen zait. Kontua da, aritz kezkatu nagola, zakurrekin. Ze, zure kasuan ere bikotekideari kaso egiten dio? Ez da hori. Kontua da, Tiroletik itzuli garentik, zakurrek ez duela zaunkik iten? Ixilik dago, mutu. Xilik? Ez. Orain, zaunkain ordez, Tirolesen oiuak botatzen hasi da. Nola? Bai, Tirolesen oiuak, ikusiko duzue. Pintxo, tozunat. Ze, pintxo? Zer. Ai, preziosazu. Haitzen zue? Ai ama, bai, haitzen dugu. Bitxia, Eta hau ze oporretatik etorri zinetik egin du? Bai. Bitxia. Atrebentzia ez bada, oporretan zakurra zuekin ibili da beti? Bai, beti. Ez da momentu bakar batean ere zuen ondotik urrundu? Bueno, falondotik beti libre xamar uzten genuen, han belardi edarra daudeta. Ta bistatik galtzen zenuten orduan? Bai, egunero orduko harto batez edo, ospa egiten zuen, binokero xintxo demonio eta konten itzultzen zen beti. Ai, hori zanen da. Zer? Seguru aski zakurrak ere oporretan ederki pasatu duela Tirolalde hartan eta zakurrak gu bezala dire. Maite minak atera jotzen duenean... Zerra nahi zurrekin? Argi dago.
zakurra Tiroleko zakurre batekin maitemindu dela, eta hots aldaketa horrei zor zaiola. Nik uste horregatik izanen dela. Zuk uste? Eta orain zer inen dut? Nire ustetan bi bide dituzu. Euskal Artzai xakur bat aurkeztu eta ja maite mintzen diren. Zaila ikusten dute. Oain bertako zakurrek gaizki begitzen diote? Atzerritarra balitz bezala? Eta bertze bide bat da, bertzenaz, bere hortan ustia eta zakurraren doai berri bat probestia. Zakurraren doaiak probestu? Bai, zakurrak hots berezi duela. Dudarik gabe, kantu eskola batean izen ematia izanen da honena. Noski, zakurrak kantu eskola egan behar du. Nola? Bai, zakurra kantu eskola. Nola? Bai, zakurra zakurra kantu eskola. Zir? Utzi, zuzarautu, ama. Nik ez. Nik ere ez. Utzi. Erraten izun bezala. Nik uste zure zakurraren doaia hoiek probestu behar direla eta adibidez kantu eskola batean izen eman beharko zenuela. Zuk uste? Eta zuk uste hemengo eskolaren batean onartuko luketela? Doike, Tiroleko Euskal Herrian ja irrintzia bezen onartu edago. Eganek bere garaian sekulako arrakasta izan zuen eta geroztik gureare bada oi, Bai, eta ez hori bakarrik enizu banitz, kurrikulumak telebista eta irrati guztitara bialiko dituzte. Nordaki, goxok ere bateko iragarki egin behar bada edo pantxo uina famatu ginen da. Garbi dagona da, duai hoiek probestu behar direla, Ez du edo nork olako zakurru bat. Ez, hau bakarra da. Ai, nire pintio ze hona zaren. Ai, tira, zuek gomendatutako eginen dut. Kantu eskoletan, eta begitako dut, eta kurrikulunak ere... Zerbait ere eginen dut? Lasai, horretara bidaliko dut kurrikulunen bat, Beso zabalik hartuko du, Ja sorteri duzun. Pintio, tos, errenagur. Aio bai. Aizu, orain harrapatu dut kantuarena, doike, noski, zakurra. Kantu. Orain, pazientzia.